Bai, txikitako ametsa, egia da bidea luzea izan dela eta kanpora ere joan behar izan naiz esperientzia hori hartzera, baina oso pozik berriro ere etxean egoteagatik eta taldea laguntzeagatik. Bai, izan nahi dugun atletik horretara pixkat gerturatu ginen, atleti ADN hori erakutsiz, amore eman gabe. Egia da mailera hortan gol horrek pixkat mindu egin zigula, baina taldeak oso ondo erantzun zuen, eta hori da bidea, eta asteburu hontan ere horren bila joango gara. Bai, gogoa dakagu lehenengo 3 puntu horiek ere etxean irabazteaz, gure jendearekin, badakigu partidu zaila izango dela, baina Atletico Madrid baten kontra oso ondo lehiatu genuen partidua, hurbil ere egon ginen, eta zergaitik ez domeka honetan ere lortu dezakegu. Bai, hori dudarik gabe, zaletua animatzen dugu San Mamesera hurbiltzeko, badakigu oso garrantzitsuak direla guretzat, bai Lezama eta baita San Mamesen, eta beraien babesa behar dugu.